Beno, ikastaro baten berri ematera natorkizue, hain zuzen, Arantxa Urreta Bizkaiaren unibertso literarioa, desira eta boterea helduaroan. Bueno, Uztailaren 4ean da 5ean egingo dugu Donostiako Miramar jauregian, eta egia da Arantxa Urreta Bizkaiaren obra itzaki hartu dugula, baina ausnartuko dugu teorikoki eta maila praktikoan ere bai, helduaroaz, adinaz, sexualitateaz, desiraz, eta bereziki emakumezkoen lanetan, dela pelikuletan, dela literaturan, antropologiaren ikuspuntutik, eta bar. Orduan, ikuspuntu anitzetik helduko diogu ez bakarrik Arantxa Urreta Bizkaiaren literaturari. Oroar hausnarketa egingo dugu. Bueno, ekarriko ditugun gonbidatuak punta-puntakoak dira. Eta ikastaroak merezi du, noski merezi dula. Bai, ba, Ana Freixas izango dugu gurekin, Joana Zabadel, nirekin batera zuzendari dana, Merito Raz, Mariluz Esteban, Pilar Rodríguez, eta noski, Arantxa Urreta Bizkaia bera izango dugu gurekin biegun horietan, beraz animatu zaitezte.